merezi da bela. Bueno, egun ondan hoi, eta lehenengo eta behin, eskerrik asko eta Kitxo Elkarteari guri gaur hemen egoteko aukera emategatik. Eta bigarrena, barkatuko iazue, deslogo nire agotza gaur ez da zuek merezi dezuena, baina, bai, hori, momentu batean larri honintzen pentsatzen ez nitzela gai izango eta usteet mikrofono ni esker zerbait egingo degula. Guk gaur aurmen aurkeztu behar daguna ere, transmisioarekin lotzeko, pixkat transmisioa bere zentzurik zabalenean ulertu beharko dela, baina, bueltan badaukago esperantza, baina urruti ere ez garen nahi biliko. Niri asko gustatuko litzaidake gaur zuei esatea guri euskara sailean bururatu zitzaigula horrelako bisita gidatu bat antolatzea, baina ez da hori horrela. Guk olioarena egin genduen, hau da, torzitzaizkigun turismo sailekoak alia bota ziguten, eta guk, jaso egin genduen, hori bintza bai. Eta horretan, usteet, gure alde edo ez gendu lauki bi aldiz esan beharrik, ze, idea hasiera-hasieratik asko gustatu zitzaigun, ez da? Ai, egia. Zea falta. Ekarri du bestela pendrive. Ez esan. Eskerrak. Guntxe behitu dut eta kontura honaiz. Arri fotojonikoak auta bintzat, argazki batzuk. Aurrera eta atzera. Neonekin hobeto borlatzen ez bintzat. Horia. Jaroni. Horia. Baina. Bai, hemen aldemenetik estik esaten herri fotogenikoa daukagula eta hauek turismokoak beti behien aldera. Ez naiz asko luzatuko, baina bai azaldu nahi zuet, bi hitzetan, bizita hau ere ez dela utzetik sortu. 2010-etik geoparke barruan dago Zumaiako udala, eta geoparke hau, Euskal Kostaldeko geoparkea UNESCOren sarean dago. Eta bai geoparkearen balioetan eta bai UNESCOren balioetan ere jasotzen da pixkat euskara eta euskal kulturaren balio hori eta gorde beharra eta zaindu beharra. 2016-2017 gogoratuko ezue pixkat turismoaren kontrako desenteko olatua eta sortu zen, batez ere Gipuzkoan da Donostia inguruan, eta Zumaiara ere pixkat iritsi zian horiek, eta orduan Zumaiako udalak plan bat jarri zuen martxan, garai hartan, 2017an, 2018-2021 Zumaiako turismo plana. Plan honen oinarria izan zen parte hartzea handia ontzala, herriko turismo eragilena, baina hainbat herritar era guztietakoena, eta ardatza zala nola bermatu herritarren eta turisten arteko elkarbizitza. Eta plan horretatik ere ondorioztatu zen gauza bera. Zumaiak ez ziola Zumaia izateari utzi behar turistak etortzeagatik, eta kulturak da zera, eta gure hizkuntzak ere bauki bartzuela horre erreferente garbia izan bartzuela. Eta gero lelokeri bat ematen du, baina bizita gidatuak albidetzeko internet bidezko plataforma sendo badauka geoparkeak, eta horrek ere laguntzen du, hau da, egitura montatuta daukasunean, horrek ere laguntzen du horrelako bizita bat martxan jarri ahal izateko. Eta isildungo naiz, eta ez diri emango diote hitza, berak esplikatuko dizue oso ondo zer eta nola sortu zen, eta zertan gauzatzen da. Bai, arrazoiak izan zian bat baino gehiago, ez? Azteko, hau da, erakusleioa, Josunek esatezuna, gure erakusleioa bisitak saltzeko plataforma garrantzitsua daukau geoparkian, 12 bisita ezberdin ditugu, eta hor behian dakazue Enigma bizian irudiakin, aukeratu daiteke, erreserbatu daiteke, etxetik erosi daiteke, eta horrek asko laguntzen du bisita baten arrakastan, ez? Arrazoiak izan zian asko. Alde batetik, gure turismoko estrategia oinarritzen da ondarian kontserbazioan eta divulgazioan. Bai, ondare naturala, kulturala. Bestetik, esan dizueten bezala, bisita gidatuen inguruan esperientzia handia daukagu.
Antolatzen ditugu 2002tik Zumaian, gero ia Flixaren ibilbidea sortu gendun, ondoren Geoparkeko proiektu etorri izan, baina bisita gidatuak banakakoentzat ordutegi eta egun jakin batzutan. Orduan ja, hori urte batzutako esperientzia dakau. Bestalde batetik, azkenengo urtietan, turismo bulaguan somatze gendun interesa areagotu intzala, bisitarien artean, zaiten zuten ondo. Bisitari eta turisten artean euskera eta euskal kulturan inguruko interesa areagotu intzala, Orduan, horrek ere pixkat atentzioa ditu zigun, eta bestalde ikuste gendun horrelako eskaintza ikanetzeola inun. Euskera eta euskal kulturan inguruan inguruko bisita gidatun bat etzeola inun inguruan eta Euskal Herrian ere guk dakigunez behintzat etzeon. Horran, arrazoi horiengatik Josunengana jo gendun eta esan gendun bisita gidatu bat euskeran inguruan eta euskal kulturan inguruan antolatzeko toki egokia zala, Zumaia, Geoparkia eta une egokia zala baitare. Segituan baietz, Josunek, eta lanian jarri behar gendula, eta horrela ulertu gendun, hasteko interesa zeukaten bisitari horiei gure hizkuntza eta kulturan inguruan zerbait gehiago jakiteko aukera emango geniola, bisita gidatu honen bitartez, eta bestalde, herritarrek ere ikusiko zuela kanpotarrak benetan estimatzen duela gure hizkuntza, ez? Eta, horrela martxan jarri ginen, pixkat ikusi gendun, bai bi sailetako helburuak zeintzian, ez? Euskara ikuspuntutik zer komen izan azaltzia edo erakustia, turismo ikuspuntutik bai kontuz, baino ez dira adituak, publiko orokorra da, pixkat horrela bi helburuak uztartuz. Argi geneukan alde batetik, euskal hizkuntza eta kulturei buruzko bisita izan behartzula, ez Zumaiai buruzko bisita gidatu bat alde zarretik, baina bai Zumaian kokatuko zana eta bertako baliabideak erabili ditugu. Bestalde, aintzinako kultura, Gordebiarreko altxorra, Europako hizkuntzaik zaharrenetakoa, ideia horiek baztertu gabe, baina Zumaian benetan euskera bizi dela, euskaraz hitz egiten deula, euskaraz komunikatzea gehala, euskaraz lan egiten deula, euskaraz ikasten duela gure seme-alabek, tabernetan, entzuten dela, kalian, modernotasun hori transmititu nahi izan eta euskara bizi dela, ez? Eta gero, bisita gidatu hau, zerbait intangiblia izanik, ez? Nola egin erakargarri, nola egin ukigarri, esperientzi baten forma eman behartzaio, ez? Ezin da izan bisitaria edo turista hartzaile utz bat, edo entzule utz bat, bizin behar du bisita, gozatu behar du, divertitu behar da, harriduraz josi berdeu bisita eta elementu ukigarri ez? Orduan, pixkat horiek Josunekin adostuta eta, nola monto behar deu bisita, nondik hasi behar deu, argi euki gendun edukiak norbaitei enkargatu bergen izkiola. Hori turismoku hau, idea asko ikan ez geneukan, euskaran inguruko edukiak zeinek intzitzaken, eta Josunek oso argizekan pertsona gokia Kike Amonarriz zala, soziolinguistika eta humoria oso ondo uztartzen ditulako, eta bisita honek bihartzun ikutu emango liokelako. Horrela, berekin jarri ginen harremanetan, plazer handi bat izan da berekin lan egitea, hasieratik kriston ilusioekin hartu zuen proiektua, pila gustatu zitzaion eta implikazioa izan da 150 gutxienez. Orduan, 2017ko udaran jarri ginen pixka berekin harremanetan, eta hasi zen hasierako deixenteko edukiak ekarri zizkigun, eta hortikan 2018an aste santutan ingendun aurrenengo bisita. Esan nahi dizuetena da, hilabete batzuk bihar izan genitula, bisita gidatu edo esperientzia horren forma emateko, hasierako edukietatikan abiatuta,
ja bisita, ordu terdiko bisita batea iritsi arte. Eta ordu terdiko bisita izan bihartzula argi geneukan turismokuak, ezintzun luzio izan. Ezintzun luzio izan, ze, usten dut turista eta bisitaria ezautzen deula, eta ja ordu terdin ondoren, aspertzen hasten dira edo atentzioa ja ez da berdina, eta gero turistak ditugu Zumaian, baina bisitari asko ditugu. Ingurukoak egun pasa datozenak, edo Donostira tortzen den atzerritar bat, egun pasa Zumaira, Getaira edo datorren akostara, horiek ez dira denbo askoekin etortzen, orduan ezin dezu bisita luziagoa bat montatu. Publikoa ere argi geneukan, izan bihartzula bisita erderaz, printzipioz behintzat hasiera batian, publiko estatuko jendiai pixka zuzenduta. Eta, edukiak iteko zehazteko prozesu hori izan zen, bilera deixente, guiruron aurtean hasieran, kultur teknikari ere sartu gendu pixkat, eta gero, gidekin, bisita burutuko zuten, giden esperientzia eta ezagutza ere ezinbestekoa da. Euskeratikan zer naizan esplikatu edo zei ideia nagusi naizian eman argi geneuka, baino nola, behaiek ezautzen dute turista, bisitaria eta behoiedia adituak lan hortan. Orduan, hortikan bukaeran pare bat bisita pilotu ingenitun, bat izan zen turismo eta euskerako eragile ezberdinekin, eta hortikan ere ekarpentxo batzu jaso genitun, eta gelditu zen ja bisita definituta, edo zehaztuta. Ibilbidea da edonork egiteko moukua, ordu terdiko ibilbide etxoa da, turismo bulegotik ateatzen da, geldiune, ez dazka, geldiune asko, ordu terdian iteko moukua da, eta, Herribera kalia kale komertzial batetik pasatzen gea, Odi eta pilotalekua, gero Aldezarrian, Ubillos musika eskola, Eleiza pare hortan gelditzege, eta gero Kofradia da bentaretua gelditzen den bakarra, Zumaikua, aintzinako bola sistemakin eta gelditzen den bakarra, nahiko kuriosua da, eta gero hortik elkarte gastronomiko batian bukatzen da bisita. Gida juten da, esan dizuten bezala, bisita gidatu batez, esperientzi bat izan behar du. Orduan, txistua, pelotak, frontoian ateatzen dira, jokatzeko emate zaie, txapela, badaude elementu batzuk, bisitan, biharrezkoak dianak, pixkat, esperientzi hori, bisita esperientzian bihurtzeko, ezta? Labur esplikatuko izuet, ze onna dezue Zumaira jun eta bisita itia. Dudai gabe. Baina, labur pixkat ulertzeko esplikatzen deun, turismo bulego kanportan hasten da, pixkat toponimia saltze zaie, Zumaian jatorria, gero, pixkat euskeran bilakaera, kanpokuak esandakoa, jatorrian inguruko teoria ezberdinak, gero hortikan, hau da, Zumaiko kale komertzialenetako bat, hor ikusten dezu, erakusleiotan gelditzen da, unanue aholkulariak, pixkat esaldian, estruktura, singularra pluralaka, oiek, eta horrelako gauza komentatzen zaizkile, eta gero aurreo, pixkat aurreo metro gutxita dago Odi eta pilotalekua, hor, esplikatzen zaizkile herri kirolak, zer dian eta bar, pelota emate zaie ikutzen due, pixka jokatzen due, handikan eskailera batzuk ilotaz segituan da Ubillos musika eskola, hor musika tresnak eta txalaparta, txistua, nahi dezuek, eriz tokar el txistu tal, pixkat hor parre batzuk iteko aukerak eta aukera egoten da, hortikan San Juan Iturri parian, etxien garrantzia, abizenak, hortik parroki parian esplikatzen da, kristautasunan aurreko sinismenan ingurua mitologia, Mari, Basaja, Olentzero, gero, Eleizak izan duen garrantzia euskeran garapenean ere, adibidez Zumaian, aurrengo ikastola Eleizako lokaletan jarri zan, eta, pixkat hori ere esplikatzen zaie, eta gero ia Kofradian. Kofradian, esan dizuten bezala, nahiko baliabide bitxila da eta bakarra Zumaian gelditzen dana, jartze zaie mekanismoa, bola sistemak initezan leheno arraien salmenta, hortikan esplikatzen da pixkat ere
itxasuakin dakaun harremana, barrantzale herria dala, balian arrantza, horratzien ikusten duzu baita ere, pantaila bat dago, eta bereziki bideo bat sortu gendun bisita hontako, lehen hor pantailik etzeon gela hortan, baina garrantzitsua iritsi zitzaigun erakustia baita ere kultura modernua dela eta euskeraz bizi gehala adierazteko, Kike beak intzun bideo bat, herri urratz, kilometroak, bertsolaritza txapelketako finalian hor ikusten da kriston jendetza bertsotan nahi dela euskeraz, gero musikataldiak, Izaro, horrelako estatzuk, Madonna ere bai, kalakanekin, gero filmai dagokionez, Undilla pelikulako satitxo batzuk, eta hor ere azalpen batzuk ematen dira kulturan inguruan, eta gero beste diapositiba josune pasatzen baiazu, hau da, seguru, euskeran munduko baldimazate ezautuko dezuen, nik ez nuen ezautzen, Kike Amunarri zen joku bat da hau, eta oso kuriosua da, turismokoak oso harrituta gelditu ginen, eta bisitaria ere horrela gelditzen da. Esate zaie, galdera bat ite zaie, ez munduko hizkuntzen artean zenbagarren lekuan jarriko zenduke euskera, ez? Hiztun kopuruei dagokionez. Bostetik bera danak, baino bostetik bera jartzen du. Eta, azken finean, esplikatzen zaie, 9. tokian kokatzen dala, eta, oso kuriosua dago ere bisitarientzat, eta ez hain kanpokoentzat, guretzat ere. Eta, bukatzeko, elkarte gastronomikoa sartu baino lehenuo, beste esperientzi bat biziarazten dileu, bisitariei, ogila eroste bialtzen dugu. Aldameneko denda batian, 11etako egiteko, ogila behaiek erosten dute. Eta animatze zaie, horrelako iztegitxo bat, ere banatze zaie hasieran, eta guk esan da zeitz esan berditun, ogila euskeraz eskatzen due, eta horrelako joku bat iten da. Eta elkarte gastronomikoan, bisitan komentatze zaie, pixkat elkarte gastronomiko bat zer dan eta bar, egia esan askoek interesa handia daukate bisitatzeko horrelako tokiak, baina ez daukate aukerikan, da bisita honek ematen du aukera eta da erakargarritasunetako bat. Eta, badago aukera baita ere, bisitan inguruan zalantzaikan edo baldin badazkate komentatzeko eta berarien artean elkar ezautzeko. Eta hor, badibidez, nahi du nahi horrelako txapel jartzen zaio, eta, pixkat hor bukatzen da bisita. Izen nahi dagokionez, enigma bizia, el gran enigma erderaz. Egon ginean, ustendetik hilabete terdi, bueltaka 6 zen jarri, 6 jarri, desadosasuna gure artean, baina uste 8 bat pertsona ibili ginela izen asmatzen. Eta itxuraz ez dugu asmau. Koldo Michelenan esaldi ontatik anatea gendun, benetako enigma ez da jatorria, iraupena baizik. Hortako jarri genion enigma bizia, baina urte honetan turismo sailetik gonbidatu ditugu blogerrak, sarian bidaiei eta turismoei buruz idazten dutenei gonbidatu digeu bisita hau egitea, asko gustatu zaie orokorrian, baina horiek ere esate ziguten ez dula reflejatzen bisita zer dan, izen buruen. Gordon, berriz gabiltza aldatu berrote dileun izena, o euskera hitzak gehitu berrote dileun, enigma bizia horrei, hor gabiltza. Okurritzen bazaizue izen politen bat, bota eta kontuan hartuko dugu. Ondorioak, hasierako ondorioak bi buelta eman gabe, euskara eta euskal kulturaren zabalkundea egiten gendula, herritarrek ere euskarari eta gure kulturari balioa ematen zaiola ikusten dutela, parte hartze positiboa izan zela, eta gero turismon, behintzat Zumaian oso garbi daukaten gauza bat, eta da nolako eskaintza alako bisitaria, hau da, bakizue Zumaia besteak beste izan dela Game of Thrones telesaileko eszenatoki, ez zaigu edo ez zaie bururatik pasare egin horren inguruan bisita bat antolatzea, ez? Enigma bizian inguruan bai ordea, ez? Pixkat, eskaintzak ere balditzatzen dula. Pare bat buelta eman da honi, Paula Casaresek aspaldi erakutsi zigun transmisioa ez dela goiti bera bakarrik egiten den gauza bat, alboetara ere egin litekeela, eta beti gora ere badaudela kasuak, ez da. Nik ezi horiekin irudikatu nahi izan dudana izan da, barrutik kanpora eta kanpotik barrura ere, zergatik ez neurri baten, ez da. Izan ere, nik uste danok ezautu ditugula kasuak,
askotan gureari balio handiagoa ematen diogula, kanpoan balioa ematen haste zaienian, ez da? Nik uste dut hori, eta Zumaian ere badaukagu horren adibide bat, paralelismo bat egiteko, hau da, ez da? Zumaiarrak ez dut esango txoko hau ez dutenik maite, eta betidanik ez dutenik maite izan, arraldea izan da orain arte, orain flixa da. Baina egia da, Zumaian bertan ere, balioa ematen hasi zaiola honi, kanpoko geologoak hasi dianean etortzen eta ikertzen eta balioa ematen, eta famatu bihurtzen, ez da. Pixkat, iruditzen zaigu gure hizkuntzarekin ere antzerako gauza. Lehen esan dizuet, honek kontrako zera ere badauka. Leheno arraldea sana, oain hitz hori ez dakit esotean galduko herrian eta dana flixa esotean bihurtuko, ez da. Izan ere, horrelako gauzak ikusten ditugu orain Zumaian, lehen etzianak ikusten. Ingelesak hartu du lekua hizkuntza paisaian, eta susmoa daukagu batez ere udasasoian, zenbaitzuk edo eragile batzuk behintzat esote duten pixkat euskara iskutatzen edo, ez da. Egia da, hori ere ezin dela horrela esan, ze beste muturrekoak ere badaitugu, hau ez da turismoa eta euskararekin egin dugun proiektu bakarra, beste inkesta batzuk eta beste proiektu batzuk ere baditugu, eta alojamenduak bisitatu genituenean, gerratu ginen harrituta ze jarrera proaktibo daukaten euskararekin, izate zuten, ez, amendik inoz da juten, 3 hitz edo 4 hitz euskaraz ikasi gabe, ondoloin, gabon, eta honegin, eta eskerrik asko, denek hori eramaten dute behintzat amendik, orduan, ez dugu hau bakarrik aipatuko edo erakutsiko, ez da. Eta gero, transmisioa, gauza da hizkuntza, transmititzea, eta beste bada, danok dakigu, ez da, edo hizkuntza bakoitzak mundu ikuskera bat ere transmititzen duela, zeak oso hitz politia erabiltzen dute, kosmobizioa, hor, Ameriketako indigenek eta hori izateko, baina guk zalantza daukagu, hizkuntza bai transmititzen da, baina mundu ikuskera hori, globalizazioaren lain horretan esotean nahi galduta geratzen edo, eta, iruditzen zaigu bisita honetan, kultura eta zer izan den Euskal Herria ere transmititzen degula neurri baten. Eta alde horretatik, egin genduenean, lehenengo pare bat bisita pilotu egin genituenean, alde batetik turismoko jende bat gonbidatu genduen, da beste alde batetik euskara teknikari eta euskara arloko jendea, eta denek esate ziguten, baina osargatik planteatu dezue hau estatutik datorren bisitariari begira. Hau bertako askok ere ez dakite honen, aipatzen dian gauza askoren berri ez dakite, ez da, bertako askok, eta betxatzen dugu igual, balitekela hori ere horrela izatea, ez da. Eta azkenik, balioa, ez dakit oso ondo deitu diodan, baina aipatu dana, bai saltokin eta bai euskera abenturakin. Zumaian gazteak euskalduna dira berez, esan dezagun horrela, pixkate harinkitzein da, sakontasunetan sartu gabe, zer gertatzen da Zumaiako gazte bat Donostiara juten danean. Geratzen da pixkate inguruak fagositatuta, ez da olako euskaldun hori ahaldunduta, ez dauka barneratuta ze balio daukan, zer suposatzen duen, euskalduna izatea, euskaraz bizial izatea, eta lehen euskara abenturako esate ziguten bezala, ze erantzukizun dakarren horrek, ez da. Orduan, iruditzen zaigu, horre transmisio bat egon litekeela. Karo, pasatu, barkatu, ez ondo. Ez dugu pentsaten bizita honekin hori dana konponduko deunik. Inola ere ez. Baina, nik uste behintzat Zumaian, hor geratzen dela, ez? Jendeak ikuste ditu, bisitariak, bisita hau egiten, ogia erosten euskeraz, oi hartzuntxoa, eukiko dula pentsatzen deu, eta lehen esan dudana, kanpotarrak azten dianian importantzia eta balioa ematen, guk ere ikusten dugu hori, ez da. Azkenik aipatu nahiko nuke, ez dakit hemen udaletxetako jende asko dagoen, baina sailen artean ere gertatu den ezagutza transmisioa. Turismo sailean, oain oso ondo dakite, UEMako herri izatiak zer esan nahi duen, arnazgune izatia zer dan, bisitako edukiak ere barneratu dituzte, eta guk euskaratik ere asko ikasi dugu turismokoen lehentasunak zein dian, nola funtzionatzen duten,
badaola atzetik estrategia bat, turismo sailean hizkuntza kudeatzen urte asko daramate, eta nik uste dut elkarrekin gure kezketako bat ere hori izan da beti, orduan hor elkarrekin badugula zeregina, eta, bueno, aprobetxatu nahiko nuke lankide duen ez diri eskerrak emateko, proiektu honengatik, plazer bat izan da, egia da parte hartu dugunok ilusioz ere jokatu degula, baina egia da baita ere elkarrekin gauzak eginda bakarka baino emaitza hobeak lortzen diela. Eskerrik asko.